Kaixo, hasiera asko naga naiz berriro hemen, eta orain honetan 2A ariketa, jarduera, adimen artifizialarekin eduki digitalaren sorrera nola garatu dudan azalduko dizuet. Ariketa honetan suposatzen da adimen artifiziala erabiliz eduki bat, eduki digital bat sortu behar dugula, aukera biditugu bata infografia bat edo aurkezpen bat, tensorrera nik aurkezpen bat sortzea erabaki dut, eta aurkezpen hori sortzeko ondorengo pausuak jarraitu ditut. Nire kasuan Big Datako espezializazio modulua erakusten dudan nenean, iruditu zait, KPI-ari buruz, alegia Key Performance Indicator direlakoak gaitegiko puntu bat dira, eta horiek erakusteko sarrera bat egitea bururatu zait. Beraz, lehenik eta behin egin beharko dudana da, adimen artifiziala erabiliz kasu honetan, KPI buruzko informazioa bilatu, horretarako Perplexity tresna erabiltzea iruditzen zaite egokia, saiatuko naiz alde hortatik, bintzat hasieran, honek gero iturburuak eskaintzen dituelako, eta ikuspuntu akademiko batetik interesgarria iruditzen zait ondo ziurtatzea iturburu horiek egokia direla eta bertako informazioa egokia dela, ezta? Beraz, horrek Perplexity tresna horrek eta adimen artifizial horrek emango digu lehenengo hurbilpen bat, zer gure sarrera hortan edo zer nahi dugun azaldu, finduz joango gara eta egokia iruditzen zaigunean nik proposatzen dut Markdown formatua erabilita bertan Perplexityn lortzen dugun hori exportatzea, LibreOfficera exportatzea, eta horrela zuzenean automatikoki LibreOfficen pausu bi emanda erlaitzak sortzeko aukera dago LibreOffice Presentation delakoan. Behin hor adimen artifizialak emandako eduki hori findu, egokitu eta erlaitzetan daukagularik, aukeratu dezakegu zenolako itxura eman diezaiokegun, hori automatikoa izango da eta erlaitz guzti aplikatuko zaie, eta azkenik berriro ere adimen artifiziala erabilita irudiak bilatuko ditugu edo sortuko ditugu erlaitz bakoitzean edo erlaitz batzutan egok ikusten dugun eta mentzat pixkat kontekstu gehiago, ez da, eta irudi bidez ideiak transmititzeko. Beraz, azteko, joango gara Perplexityra, sartuko gara, hemen ez dago login egin beharrik, eta nik jada izan dut hemen hartu eman bat Perplexityrekin, hasiera batean azaldu diet nola nire ikaslei Key Performance Indicator buruzko gaia erakusteko errekurtsoa bilatu nahi dituzkela, eta berak eman dizkitmen baliabide batzuk, ezai gustatu puntu hortatik, eta nahi nuen gehiago iturriak bilatzea, beraz, galdetu diot zer da, Key Performance Indicatoria definizioetan zerbait bilatu dezakedan, hemen Eurostat hiruilar jarri ezkit, baina ez dago ezait hori ere oso egokia iruditzen, eta gainera bi proposamen egin dizkit, bata da kontsumo presioen indizea, hori ez dago gure gaiarekin erlazionatuta, eta bigarren honetan bai dagoela, nik esan diot bigarren definizio honetan sakontzea eskatu diot, eta sakondu dit baina bere erara, eta hau ere ez dut nahi nik nahi dut gehiago definizio aldetik, azalpen aldetik, eta ezaugarri aldetik definitzea zer diren KPIak, ez da. Orduan berriro saiatu naiz, beste prompt batekin, eta hemen ja hasi da pixkat ematen nik nahi dudan, ezta? Eman dizkit Asana eta Wikimediaren iturburu hauek, eta hauek ja
zuzenean hemen konprobatu bitzakegu, ezta? Eta ja bai gustatzen zaizki pixka gehiago bai dago hemen nik nahi dudan hori, ezta? Nola neurtzen diren eta bar. Eta beraz hemen bai laburbildu dizkidala KPIen ezaugarriak zeintzuk diren eta nik esperientziaz badakit hauek ondo daudela eta KPI motak eta aplikazioak zeintzuk izan daitezkeen, ezta? Gainera hemen ikusten dut bosgarren puntu hori urrengo egin beharko dugun jarduera horretan, hemen badukadala, ezta, nola aukera ezberdinak eskaintzeko ikaslei, ezta, sakontzeko. Beraz, oso interesgarria iruditzen zait erantzun hau. Eta hemetik joatea erabaki dut, ezta? Eta gero KPI definitzeko urratsak oso garrantzitsuak, ezta? Nola zer egin behar dugun, ezta? KPIak definitzerako orduan. Beraz, hemen hau interesgarri irudituta, nik proposatzen dudana, nahiko gustatzen zaidan formatu hau, Markdown oso formatu erraza da, HTML-eren antzekoa, HTML markup deitzen zaio, asmatu zen beste formatu hau Markdown, ezta, asko erabiltzen dena ritmietan eta bar, ezta, proiektuetan nahiko formatu trinkoa da, ez, eta erraza idazten, eta gero exportatu liteke hainbat formatotara eta gauza txukunak lortu. Beraz esan diot, mesedez exportatu idazu hau Markdown formatura naiz eta Perplexity berak eskaintzen duen hori edozein momentutan egiteko aukera gordetzen duzunean. Eta egin dit, baina iruditzen zait pixkat astuna eta gainera ez dut hau nik ondo banatuko gero LibreOfficeen behar dugu denak puntu guztiak burukoak izateak gero berak ondo bereizteko erlaetz ezberdinetan. Behar ditu burukoak izatea maila, hau da bigarren maila izango litzateke eta hau hirugarren maila. Behar ditu lehenengo mailakoak erlaetzak bereizteko eta gero ja bigarren mailakoak eta hirugarren mailakoak erlaetz barruan antolatzeko edukia, ezta? Orduan, orain hortan zentratuko naiz eta esango diot laburtu idazu dena pixkat lehenengo edukia gutxitzea, ezta? Eskatuko diot eta esan diot, laburtu idazu pixkat dena 2, 3 eta 4. mailako burukoekin. Ez dit egin eskatu dio dena, orduan azaldu egin dio zer nahi dudan egin, ezta? Nik nahi dudana gero da Markdown hau Pandoc tresna erabilita, Pandoc tresna libre bat da eta instalatu dezakegu bai Linuxen, zein Windowsen, zein Mac sistema eragiletan. Nik nahi dudana da gero honekin Markdown hau esportatu LibreOfficera, zean nahi dut aurkezpen bat sortu. Eta horretarako mesedez denak burukoak izan behar dutela azaldu diot. Berak burukoak egin dizkit, baina bere erara, ez dizkit burukoak Markdownen egin. Eta gero esan dit, gainera nola egin behar dudan, Markdownen, Pandoc tresna nola erabili behar dudan. Baina nik hori ez du nahi, nik esan diot, baina nik Markdown formatuan nahi duten nahi datzita. Oraingoan bai ulertu dit, eta egin dit, eta dena jarri dit burukoekin. Ikustu zaur lehenengo mailako burukoa litzateke, bigarren mailako burukoak, hirugarren mailako burukoak, eta dena burukoetan jarri dit. Oso ondo. Eta nik esan dut, baina nik nahi dudana da, mesedez, hau ez du nahi, lehenengo mailako hau. Nik nahi dudana da, hauek izan da dila, bigarren maila direnak beraiek izatea lehenengo mailakoak. Ze hau izango litzateke erlaitz bat, hau izango litzateke beste erlaitz bat, eta hau izango litzateke beste erlaitz bat, ezta? Orduan esan dio, kendu mesedez lehenengo maila eta gainontzeko guztiei maila bat jeitzi. Eta ez ditu lertu. Berriro ere berdina. Parkatu bai, egin didana da alderantziz, maila gehitu. Esan dio, alderantziz, eta kendu dit berriro, baina lehengoan gaude. Esan dio, mesedez, atxe bat titulua kendu. Ze beste era batera esatea Markdown hau gero, markupen edo, atxe bat titulua izango litzateke, eta ia horrela ulertzen dian, ez da ez ditu horrela ere ulertu. Esan diot, zuzenean kendu mesedez hau. Eta orain bai ulertu dit. Baina orain dik ere hemen bigarren mailan gaude, eta nik hauek lehenengo maila izatea. Horrela eskatu diot, orain kendu mesedez hau lerro guztiei. Eta horrela ere ez ditu lertu. Eta esan diot, mesedez, tituluak maila handiagokoak izatea behar dut. Eta orain bai, orain kendu dio, bikoak bat bihurtu ditu, eta orain badukat labur bildu eta gutxi gora bera nik nahi nuena, ezta? KPIen definizioa, ezaugarri nagusiak eta zein mota diren. Esan dizan, bale, eskerrik asko. Orain hori bigarren puntuara litzateke. Orduan, puntu honetan nagoela,
kopiatu dut hau edo jeitsi dut eta sortu dut fitxategi batean, eta gero Pandok tresnarekin, berak hemen goian eskaini didan agindu berarekin, egin dudana da, berak emandako markdown hori ODT bihurtu. Orduan, orain ODT hori badaukadala, ireki ingo dut LibreOffice eta ia ikuste zazuen, aldatuko du pantailaren atzekaldea, lehioren kaptura pasatuko dut LibreOfficera. Eta hemen hauela, irekitzen baldin badut fitxategia, eta ikusten duzuenez, berak jartzen du ja automatikoki LibreOfficeen aplikatzen ditu estiloak. Segun eta maila batekoa den edo bigarren mailakoa den, zein mailatakoa den, buruko hori aplikatzen dio lerro bakoitzari. Orduan gero hemen badaukagu exportatzeko aukera, bidali egin dezakegu hau, outline to presentation, aurkezpen batera bidali. Eta orduan LibreOffice aurkezpen bat sortuko du, eta hemen ikusten duzu, parkatu, ez dakite ikusten den, aldatuko dut hau orain sortu berri didan beste LibreOffice hortara. Hemen bai. Ikusten duzuen nola LibreOffice Impress honetan, parkatu lehen presentation esan dutez, LibreOffice Impress dauka izena, nola bost Erlaitz sortu dizkidan, eta Erlaitz bakoitza, jarriko dut hemen formato ikus dezazuen, ez outlinean baizik da normalean, atzealde zuriarekin, eta eduki guztia hemen sartuta. Orain egin genezakena da horretako bati atzealdea edo aldatu, adibidez hau, nahi dugun estiloa, izan dezakegu, adibidez izen institutuko estilo propio baldin badukagu edo, aplikatu dezakegu hori Erlaitz guztiei, eta badaukagu edukia behintzat aurkezpenean prestatuta. Hori lehenengo parte bezala. Jarraian, irudi batzuk txertatuko ditugu aurkezpen horretan, eta lizentziamentuan eta bar arazorik ez izateko, adibidez, Copilot tresnarekin sortuko ditugu irudiak. Beraz, hor, nik pare bat Erlaitzetan txertatzea erabaki dut, eta adibidez eskatu diot, hasiera batean bentzat KPI buruzko irudi bat sortzeko. Konputagailu batean, hemen esan diot, euskaraz gainera, ez zait gustatu emaitza, eta gainen esan diot, barruko euskaraz azaltzeko mesedez, bigarren emaitza hau ere zait. Bat ere gustatu, marketing hitza sartu diot, ia marketingi buruzko zerbait azaltzen didan, eta euskaraz azaltzea, eta hemen esan dit ezin duela eduki hori sortu. Beraz, beste era batera galdetu diot, pantailan eta grafiko mota ezberdinak azaltzea, eta hau gustatu zait, eta hau erabiliko dut. Eta gero, azpiago ere, ja, irudi guztiak erakutsiko izkizuet, nahi ditut, nolabait, finantzekin erlazionatutako bat, eta zerbitzuekin erlazionatutako beste grafiko. Finantzekin erlazionatutako gustatu zai, zerbitzuekin ez, beste batera egin dio galdera, azaldu dit, zer nahi dudan, kalitateari buruzko, eta baina ez dit, irudia sortu, naizta esan didan sortuko didala, eskatu diot, mesedez sortzeko itxaroten nagoela, esan diot, eta sortu dit, emaitza, eta hau gustatu zait. Orduan egin dudana da, azken finean,
Orain erakutziko dizu eta batuko du pantalla. Guzti hori txertatu egin dut. Hemen ikusten duzu bezala. Emaitzetan txertatu dut. Lehenengo irudi hori hemen zahartu dut definizio honetan, eta bigarrenean KPI modatan finantzieroak eta ez finantzieroak, ez da pixkat. Eta hau izango litzateke azkenean nire aurkezpenaren emaitza adimen artifizialeko tresnak ezberdinak erabilita.